Nire aldetik, herriaren izenean, ba, alde batetik zorionak eman txistulari taldeari, hemen representatzen dezuten hiru personetan, batez ere. Lehen Apurtzanek eta Josemarik esan duten bezala, 60. hamarkada, hemen gauden gehieno badakigu ze hamarkada ziren, gerra batetik gentozen, abertzaletasuna erabat kastigatuta zegoen, eta horren berpizkundean batxistuak bere erroak izan zituen berpizteko garaizaile haietan. Ez zeuden herria, abertzale herri hau goraipatzeko elementu asko ez ziren posible, eta txistua izan zen horietako bat. Dano dakigu, herritik eta jaio geranok, txistua bakarrik zala, permititzen zen, bueno, gure identitateko signoa, beraz, txistua alde batetiken eta baserriak urretxuko elementu importantenetakoa baita ere, urretxu tan bezalako izateko, eta euskal tasuna mantentzeko, nola baita hemen uztartzen direla esaten dut. Horregatik, guretzako ekintza hau, ekintza berezi bada, horregatik eskerrak Ramon bezalako personei sensibilidade hori, sensibilidade euskal hori eukizutelako, ba, bueno, gaur posible dugu beste gauza batzutan pentsatzea. Herri, aberri, aske batean pentsatzea. Eskerrak, baserritara goza dezazuela, Ramonek eta txistulariek eskaintzen dizkitzuen bueno, pieza hauek eta omenalditxo hau, eta Ramonei, ba, mila zorion, mila esker, herriaren partez, hau dena eman diguzulako. Eta txistularia, ba, 50. urte honetan egiten ari diran lana, nik herriaren izenean eskertu nahi dut, beraiek disfruta dezatela, eta guk disfruta ahal dezagula beraiek ematen dizkiguten horrelako loretxo hauek. Eta hori, herriaren izenean, mila esker, esterik. Bai, bai, hasi dut zelaten dut eta aitzukua, bai, nire bat zentia, bai, maria zerren ba. Eta zuz, tako ala, edo liparra gatarrak, edo alberdi, jose alberdi, edo etorri zaitezten ezer. Dengo. Eta baita eskabarako, mentzera?
pieza eskaini zion. Beraz, Itxasore, etorri zaitez. Eta Dorletari, hirugarren bilobari Urretxu eskaini zion. Bueno. Thank you.